Arratsaldeon, Nestor. Arratsaldeon. Ni Mikel, bosteko neitxak. Arpeio bezagun egintzeak. Hombre, zuria data. Ostras, akojonatzen hasia nuk, Zenbat urtekin joan? Hoi naman zazpi. Eta zenbat urtekin hasi zinean jau praktikatzen o grafitik egiten? 13 urtekin. Eta zu nola hasi zinean? Ba, ni gazi nintzen, gelako batekin. Osa, berezea, iten ditu marrezkiak, eta jasi nintzen ikusten grafitiak, eta funitzen gelakoakin, hemen dikoan, hemen, pasaian. Dakazue fama de gamberretes. De makarras. De makarras, gamberretes. Ala, Nestor. Ala, bai. Benetari. Benetari. Iratxare grafiteroa. Atxak. Makarra bate, bai, Baitare makarra da. Aber gero ikusten duan aldetzeko. Hemen ikusten ari naiz, begira, torri, Nestor. Bai, izan. Hau noiz egintzen, zer irudi dago, nola dago? Hau izan zen, enpetizirako. Kompetizirako. Ligarako. Badago liga bat, orduan. Egiten dira Instagramen. Instagramen egiten da. Hau da rapero bat. Luis Khalifa. Bai, ostras, hau ezaguna. Está de moda, brother. Ostras, Luis Khalifa. Zenbat denbora behar duk hau egiteko, Nestor? Ba, justu hau, atxalde baten nindun. Atxalde baten? Haizu, Espainiko txapelduna za, eta alaxe zara. Nola izan zen hori? Izena ematen duzu, bidaltzen duzu... Zure lanak? Bueno, mural bat bidali bat zen. Mural bat? Mural bat. Dena zijoan argazkik. Batalla bat... Batalla da? Bai, grafiti bat, grafitero baten kontu. Zein dauen, atxa doi. Etxeko, bota lasai. Beak esaten du, nina izela. Bai, eta hik zer esaten du. Baiet. Baiet? Zer da zaian anan? Baren esan detena, proportzioak. Proportzioak. Baina lasai begirazak, direkto. Erra dini. Hor, venga. Nahi badu rubioen, nire ilusioa rubio izatea data. Nestor, rubio. Justan melenaken. Nahiko azkarra ieiz ba. Ikarraselde baten egiten baduk Luz Kaluma o Luz Maluma do hori? Luz Kalufa, ozena zen hori? Luis Khalifa. Hori ba, Luis Khalifa, hori ezpita ikuzuterra. Horregatik ez dakizien atetzen. Begira zein azaldu den hemen. Beizak, Nestor, ezagutzen aldu. Hombre, zein da rapero hori, Nestor? Mikel Elizegi, goizutako raperoa, cuidao. Zure txiki-txikitatik hasi zinean. Beak 13 urtekin esan zuen grafitia margotu nahi zituela, eta nik ez nuen inoiz esproiarekin margotu. Orduan batera zikinen, biok. Nestorrek esaten du, honetara dedikatu nahi dula. Zer iruditzen zaio atxari hori? Ongi iruditzen zaizu? Neri ondo iruditzen zaizu. Begira, argi da. Bai. Norbaitek deitu dizu horrela disimuloren eta esan aizu zure semea hemen ari da, pistonak egiten. Bai. Pasaiako municipala, behin, esan zigun, berarekin bilera bat, gurekin bilera bat nahi zuela, eta junginen biok, eta hori, Nestor harrapatu zutela ez dakin ze paretetan margotzen, eta izuna, markatu egin ziguten. Bai, nahiko ongi portatu ziren. Oso ondo portatu ziren. Ya está ahí, Nestor, 3 neok. Opa, erki. Venga, ze kolore da, Nestor? Hoi, marron guerrero du izena. Marron guerrero. Hemen ikordun. Hoi da. Hemen jo, beldurri gabe. Hoi da. Hola, gora. Bai, hortxe. Horren gizeo. Etxero, ondo. Eta hemen ikamai. Eskubi ezker. Horrela, piti. Bai, batxe gora, Toma ya. Erra zurra, Toma ya, oso ondo. Ongi janu, gaitxonu gonekin. Ze falta duk hemen. Bi batzueko zerbait horrelako jarri barko, bai? Venga, artista, gaio que hurra. Elegante. I put it down from the whip to my diamonds, I'm in black and yellow.